Hemen gauz biderketekin. Lehengo biderketa berdinen diogu 22/11, baina beste modu baten. Orduan, hortarako fitxagorriak dira unekoak, urdinak dira hamarrekoak, eta berdeak dira unitateak. Eta hasiko gara zenbakiak deskonposatzen, ezta? 22 dira 2 hamarreko eta 2 unitate. Eta 11 hamarreko bat, oso ondo Daniel, eta unitate bat. Eta hasiko gara bidertzen. Hamarrekoa bider hamarrekoa, eunekoa. Hamarrekoa bider unitatea, hamarrekoa. Hamarrekoa bider hamarrekoa, eunekoa. Oso ondo. Hamarrekoa bider unitatea, hamarrekoa. Unitatea bider hamarrekoa, hamarrekoa. Unitatea bider unitatea, unitatea. Eta unitatea bider hamarrekoa, hamarrekoa. Eta unitatea bider unitatea, unitatea. Hori da. Orduan, emaitza izango zen, hemen deko guzen honek, ezta? Jartzen doguz, eta multxoka jartzen doguz, ezta? Orduen, dekozuz, zenbat euneko? 2, lau hamarreko eta 2 unitate. Orduan, emaitza izango zen, 252. Oso Oso ondo.